www.radiogorgia.info. Hasteko, elkarretaratze hau jarraitzen du izandako arazoa, ja kaleratu genuen, plazaratu genuen usegoen arazoa ekainan, aurre ikusten genuen, naiz eta kontseilariak esan konponketa izango zela, ez zegoela inolako eraginik ikasketen eskaintza, eta bermatuko zen lehenengo momentutik izango liratekela irakasleak hori dena gauzatzeko, egia da, pasatu dela hilabete bat ikasturte hasieratik eta badaude ez ditugun datu zehatzak eskatu genuelako eta konpromiso hartu zuten emateko datu zehatzak departamentuan, baina ez dutela egin. Eta gure kalkuloetan badaudela 40ren bat irakasle, 30-40 irakasleen faltan, gehien bat ja aurreratu genuen bezala lanbide ziketako zikloetan, ba ezinezkoa izan dutelako jendeak masterrarekin bilatzeko, eta beste aldetik programa linguistikoetan, hizkuntza programetan. Orduan hainbat ziklotan ez dira hasi. Osea, hain zuzen ere, agroforestalen aurre ikusten zen agrikultura ekologikoa euskaraz, ez dute irakaslerik. Eta ez dira hasi. Hau dela, 16 urtetako 30-ren ikaslek etxean. Eta hainbat zikloetan, adibidez, 5 irakasletatik bakarri bi kontratatua daudela. Ja agertu dela hainbat protesta gurasoenak, eta bitartean hor daudela 100 irakasleak pres lan egiteko, esperientzia handiarekin, eta burugogorkeriarekin uko egiten diotela haiek kontratatzea edo bide legala bilatu. Bueno, guk ez dugu esaten masterra ez denik behar edo no masterra ez denik behar. Guk esaten duguna da alde batetik kudeaketa okerra eta bueno, alik eta txarrena izan dela, eta orduan kudaketa hortan ikusi behar dutena dela da, bueno, alde batetik departamentua bera izan dela urteetan ibili dena esaten interino izateko ez zela beharrezkoa masterra. Departamentuak hori esaten zuen telefonoz eta jendea sartzen zen, de inolako beharrik gabe. Jende askoren helburua ez da funtzionario izatea. Bat hori. Da gero bestaldetik, komentatzen genuena gure aldarrikapenetan, eta eske eskaintza bai no masterra egiteko eta bai masterra egiteko oso eskasa da. Eta garestia, unibertsitate publikoan ez dago. Ez dago behar beste. Orduan guk erreklamatzen duguna da unibertsitate publikoak eman dezala formakuntza hori. Gure langileak prestatzeko eta epe logiko bat zabaltzea, guk ez dugu esaten ez denik behar. Baizik eta epea zabaltzea eta ematea aukera jendeari, esperientzia duen jendeari, amaiak esan duen bezala, lanean jarraitzeko. Eta bitartean, iritsi nolabaiteko akordio batera irakasle afektatu hauekin. Gu deitzen dugun beste mobilizazio batetara, baita ere ikasleak, beste irakasleak, kejasatzen ari direla baita ere zuzendariok, aurpegia ematen ari dira familien aurrean, esanez iritziko dira irakasleak, jakin gabe, ia iritziko diren ez diren iritziko. Beste irakasleak zamatuak ari dira, zaintzak egiten lana jartzen ikaslegoari ez bidaltzagatik etxera. Orduan, gonbidatzen dugun hemen, bian, hemen berriro egonen gara, ja baimenarekin, aurreratu ginen ja baimena, denbora, beraien denbora posibletan, bian, arratsaldeko 6:00 eta gonbidatzen ditugun, familiak, ikasleak eta irakasleak, agerian usteko dagoen problema. Eta ikus dezaten, ezin dutela jarraitu ostrukarena egiten. Ahotsa puntu info.